FLL emakume zientzialariak. Ingenieria ni bete esaten dut datorla ingenio hitzetikan, ez? Orduan, sormen hori izan bestekoa da, jakin-min hori eduki behar do, ez? Eta gaitasun horiek benetan gauzak eraldatzeko, konpontzeko, mejoratzeko eta azken finean mundu hobe bat egiteko. Begirada humanistikoago bat, arazo egoera guztiak, gizarteak aurkezten dizkigun egoera konplexuen aurrean, galdera batzuk egitea gure buruari, ez? Begirada zientifikoa, teknologikoa izango dugu, baina begirada soziala, kulturala eta nola ez berdintasunaren begirada ere integratu behar dugu gure prozesuetan, ahalik eta irudi errealena izateko eta pertsona guztiak kontutan hartzeko ere bai. Oinarri zientifiko-teknikoak esateak gaur egun bizitzen ari garen revoluzio teknologikoan ezinbestekoa da. Finantzetan lan egin nahi baduzu, edo marketingaren arloan erabakiak hartu nahi badituzu, edo ekonomiaren evoluzioa analizatu nahi baduzu, ezinbestekoa da teknologiaren erabilera. Emakumeek zientzian eta teknologian parte hartzen ez badute, errealitatearen parte handi bat galtzen dugu. Gizartearen erdia emakumeok osatzen dugu, orduan, begirada hori aintzakotaz ez hartzea arlo teknikoan pena bada, ez? Eta pena izateaz behar bat da hori benetan kontutan hartzea, ze gizarteko erronkei aurre egiteko beste begirada osagarri hori, ez? Ez dut esaten diferentea da, baina aldi berean osagarria izan behar du, eta hori presente egotea bentaja bat izango da etorkizunari aurre egiteko. Genero aniztasuna lidergo era ezberdinak ekartzen ditu eta erabakiak hartzeko ere bizio ezberdinak ekartzen ditu. Beraz, nire ustez aniztasuna oso aberasgarria da enpresetako. Baina askotan erreferente eta emakume esaten dugunean etortzen zaigolako ikono batzuk edo Marie Currieren irudia etortzen zaigu eta horrek ekartzen digolako sama bat gainera iaia iriste ezina da edo oso ekarpen importante edo oso esanguratsuak diren horiek ekarri dituzten emakumeak etortzen zaizkigulako, baina erreferenteak behar ditugu anitzak eta ibilbide erreala dutenak eta gure artean daudenak. Askotan hezkuntzak daukagun helburua edo da testu inguruak egokiak sortzea hortarako, ez? Jakin badakigu DBH-era salto egiten dutenean erabaki asko hartuta dituztela, orduan etapa goiztiarretan edo LH etapan testu inguru egokiak sortu behar ditugu arlo egokiko harremana sendotzeko eta indartzeko. Bai, egia da gizartean egon litekeela, ez? Pentsamolde bat zeinetan matematikak ez dira niretzako neskak, ez? Pentsatzen dugula. Esango nioke ez pentsatzeko hori, ez? Matematikak beste edozein ezagutza arlo bezala lanaren bitartez, aurrera litezkeen gai batzuk edo arlo batzuk dire, eta esango nioke lana, esfortzua eta bati bat ikusten baldin bado zer ekarpen egin diezaioken, ez? Matematika edo ezagutza tekniko horrek bere etorkizunean berari pertsonalki eta baita bere inguruari seguro nago presten dela lan hori eta esfortzu hori egiteko eta bere ekarpena aurrera emateko. FLL-ek laguntzen du nolabait batez ere teknologikoak diren gaietan oso urruti geratzen diren gai batzutan neskak erakartzen eta testu inguru motibatzaile eta eroso bat sortzen beraientzat. Deslogolik nire ustez guztiontzat oso erakargarria da, baina batez ere emakumeak dauzkagun oztopo emozional horiek teknologia eta zientziarekiko baztertzen laguntzen digu. Neskak, pertsonak taldean jartzen ditu lanean da gauzak taldean aurrera eraman ditezkeela adierazten du. Erronka txikiak dira, baina erronka horietan lanean aitzen dira, talde lanean, elkarrekin, neska mutil eta guztiak. Eta nik uste dut beraien lekua, ikusteko, beraien ekarpena zein izan liteken talde hortan garbi gelditzeko aukera bada, eta beraiek ere egin dezaketela garbi geldiu dein. Orduan, neska guztiak ongi etorriak dira Deslogolik noski.